Amar
Dena merezi duen
Bale, Josu afinatzen dago, aldatu behar dugu la tonoa, así que...
Bueno, urrengo abestia da azkena. Ez dago beste bat, así que da azkena, no hay más.
errepikatuko dugu beste bat, baina eski gitarra hori zegoen beste tonoan ja, así que... Bueno, eskerrak ematea.
eskerrak ematea etorri zareten guztioi, eta faktorian hemen lanean zaudeten guztioi, eta hori. Ez dago besterik, barkatu.